ez naiz ausartzen hola, zerbait borobil esaten, baina esango nuke ezkerreko prentsaren arazotako bat da askotan edo herrialde askotan behintzat organo batetik datorren prentsa dela. Alegia Europa mailan ezkerreko prentsa kioskoko alegia gurea bezala, gero badaude beste publikazio klase bat, baina gurea bezalako prentsa eratortzen da adibidez, ba ez dakit, engudako harremana Norvegiako egunkari batekin, dala Klasen Kampen. Gaur egun berez egunkari horrek defendatzen duen ildo editorialaz da Alderdi Komunistarena, baina bere jatorria hor dago, ez? Alderdi Komunistaren egunkaria izan zen. Eta iruditzen zait hortik askatzea oso oso komplikatua dela. Orduan ezkerreko egunkarien arazoak dira batez ere ezkerrak funtzionatzeko dauzkan arazoen beste isla bat edo beste sintoma bat. Eta da ze puntutaraino ezkerreko egunkariek egon behar duten lotuta egitura politikoei. Hori eskuinekoan eman egiten da, establishment baten inguruan, eman egiten da nolabaiteko ba, hegemonia, eskubiak daukan hegemonia horren inguruan, baina ez da hain partidarioa. Eta hemen ikusi dezakegu hemengo egunkari hegemonikoetan, ez? Hemengo egunkari hegemonikoek malgutasun handia daukate poterean dagoenarekin ba, atsegin jokatzeko eta nolabaiteko estatuko hori mantentzeko. Benetan ezkerreko prentsa batentzat zein da erronka handiena edo handienetako bat ba, bere independentzia frogatu ahal izatea. Ze, azken batean prentsaren lanetako bat da poterea fiskalizatzea. Poterea nolabait ere nola funtzionatzen duen eta ondo egiten ari duen hori ebaluatzea eta hori kritikatzea ere. Eta gure kasuan edo ezkerreko dozein periodikoen kasuan kontuan eduki behar du izan behar dula oso kritikoa, oso gogorra poterearekin, baina baita ondoan daukan potere horrekin. Alegia, ezkerreko ikuspuntu batetik ere gauzak nola egiten ari dian ere ebaluatu egin behar du eta izan behar du kritikoa. Eta hori askotan ez da egoki ikusten. Alegia, alderdiek daukate joera ba, planteatzeko azken batean egunkariek izan behar dutela beti organo, ez? Transmititu behar dutela beraien mezua. Eta nik uste dut hori dela ezkerreko ikuspuntu batetik egunkari askok daukaten arazotako bat. Gero iruditzen zait, badauzkagula beste arazo batzuk eta da, adibidez, ba, kapitalismo eredu batean sartuta gauden heinean, ba, derrigortuta gaudela merkatuaren arau batzuk betetzea. Behartuta gaude, ez dakit, ba, dagoen negozio eredu horretan parte hartzea. Gure baldintzak ez dira beste egunkariek dauzkaten berdinak. Iruditzen zait hori ere badaudela beste arazo batzu. Baina nik ikuspuntu periodistiko huts batetik esango nuke ezkerreko prentsaren arazotako bada ze puntutaraino mantendu dezaken independentzia eta independentzia horrek ze puntutaraino ematen dion zilegitasuna kritika hori egiteko eta kritika horren bitartez ere ezkerreko ikuspuntu batetik aurrera egiteko. Hori niretzat oso importantea da.